Bale, lagunok, osea, izan da super epikoak, eta hori, beste bideon esan nizuen moduan, edo blokean esan nizuen moduan, ba, kasu honetan Warhammer 2 atera da, eta apur bat, ba, trailerra, ba, begiratzera joango gara, eta analisi txikitxo bat ingo dugu, eta gero aurrerago, datornastean, edo blogean ere, izango duztu, zue ikusten duzuen hau lustria da eta aurreko bideoa jarriko dizkizue deskripzioan eta ikusiko duzu ba, lustrei buruzko informazio apur bat Warhammer 2 trailera atera den aurretik da, zemango document play hemen lustrian gaude, lustrian barrena, oianean barrena. Eta hemen agertzen dira aterako den arraza berri bat, direla elfo ilunak. Elfo ilunak antxine izan ziren alto elfoak, ma izan zituzten arazo batzuk, izan ere Rei Fenixa aukeratzeko momentuan pasatu behar dute sua deritzon gauza bat, eta orduan ba, malekitzen izatez errege Fenixaren semea, baina ez zuten onartu, eta orduan hasi zen gerra zibila, eta elfo ilunak deitu zieten, eta gerra zibila galdu zuten, eta noizean behin, ba, alto elfoak erazotzen zituzten, hauek dira errepretizioko baiestak dituztenak. No, galduko du aurrera. Vale, hemen. Alto elfoak. Zenbait okitan entzun dute da irakurri dut alto elfoak behar badagongo zirela ba, Total War iru jokuan, baina honek esaten du, ba, alto elfoak ere egongo direla, eta lustren ere dituztela euren koloniak, eta bar, hau izango da zurenik teklis da alto elfoen astirik altzuenak, eta hauek elfa sorginak. Eta hau izango da malekit asti iluna, edo elfo brujoa erderaz izango litzateke moduan. Eta orain heldu da begitatu hemen harri honetara izango litzatekeena, ba, musker gizonen edo hombres lagartuz artefaktoren bat. Edo hemen nazten da aktibatzen, eta elfo ilunak ba, itxango dute eraso egin arte. Eta energia magikoa duela ikusten da. Eta hemen ikusten daude nola antzina ba, elfo oak itxi zituztela nolait esateko kaosaren portala, eta bar, eta hemen nola magia bere ganatzen duen. Hemen elfoak formatzen, eta hor lantza formazioan. Eta ere hemen gauza barregar gelditzen da, dela gauza hau gelidoa dena, Tyrannosaurus Rex antzeko bat izango dena, eta berdin zaiola aurrean duen elfoak, eta bar, ba, irenztea eta jatea hori gutxi zuen moduan. Eta gero konturatzen gara, ez dela hori, barkatu nerru izan da, eta agertzen dira musker gizonak, ez lizoiak, arnosaurioak, templuko guardianak, eta gero hau
Vale, hau izango litzateke musker gizonen komandantea edo liderra izatez musker gizonek daukate Warhammer munduko magiarik boteretsuena eta funtzionatzen dute ba inka eta deken moduan horrait esateko. Hemen hasiaia bakoitza rokanetar, dinosauroak. Hemen ikusten dituzue, aberatzerago. Hemen ikusten dituzue, ba nola dauden musker gizonen hiri batean eta nola ba tenpluaiek diruditen direla ba teken gazteluak eta ziko direla ba borrokatzen eta sakeo egiten dutela lustria erdian. Defandatu zure mundua eta ebe txaiak zuntzitu nola egite esateko. Eta azken gauza hemen apaitzeko izango litzateke momentu hau. Eskabenak. Eta gehiago ez dagoenez, ba, hau izan da dena lagunok ez gustoko izatea, eta horrengoan gehiago. Agur.